Pasa barrua. Hemen autoridadek hemen daude eta. Hola, hemen zioz ematen zuen jateko. Galletan bat. Debalde aldia, debalde! Hartzan, oain! Gero pasako. Ui, ama! Bila zein don hemen, ai ama, Josule Aristondo, kaixo! Ui, ama! Ai, txiga, ze konfiantza! Estropaetatik ez dugu alkarrik uste. Kaiku irabazi Nire posturak irabazi eban, esan dut zeinik irabaziko ban. Eta denak asmatu atzen ditu. Ai, ama! Eta hane postura egin duen, aborrako bat ipinde ban. Hauteskondetan asmatu atzen nun. Bai. Oita zazpi, bai, Baina han utxine ban 5 euroko baino kozutzen. Adio, eske, diruik izamen dago telebistan. Zuriok esategu, de donde? De donde? Tardun, inte una da produktu bat ateago. Oso lehantia. Urtarrila, bello zabalaki, euskitzegin hoian, derbian etxafora botatzen, nanoetan. Etxeak batuko baino realak irabazintzion, eta jurianean, bala por ahí esaten, gure kotxe zonar jakin bai. Zeru itzen. Doktori, 5 euro baldazkazu. 5 euro. Beste 5 euro kontu behar duztazu. Bai, 5 euro, favorez. Zer dia ba 5 euro? Norentzako dira gero dirua? Oie, kutsako, de programa inalizateko. Zemos da inigo, guston... Uste, bai, Bizkata zerri gaude, behakin. Claro, surtidokoetara hartu zigun. Eta aurkilak inala esan genion, ez digu deitu. Ez digu deitu, hemen. Bueno, zu hemen dizeke jo zebe bat. Hemen, igual hemen bertan nengoan. Zu balda izun bizian. Durangon? Durangon ja non? Nun ez da gine. Bake jungo geha, bere txean. Hemen ba, emoi da zu. Bai, tori, hartu diruan. Baina, esai jozu, asarre ez, baina, Espero que non aintzia. Partido aurkilak, Lantzeko pres gaudela, Josune, zubakizu. Deitu lasai. Gu lantzeko pres gaudela, Josune. Eguraldi zena gogoratzen du, tondo itezen duela eguraldi zena. Ondo ingenu, ondo nibinda. Kultura me baka hula, za. Kultura baka? Background, zaten dara, Hori da. Nik alegina ingo dut, ez dut ez eragintzen, baina alegina. Oso ondo. Txakolina nik hartu dut, baina zu gertu. Txurilla o... Nik ure, zuekin berbaiteko argi egon behar da. Txakolin bat hartuko duzu. Zentu zion egun eta ure arte. Txakolin pixkat ba, atea favorez. Txakolin bat. Eta azta pixkan nahi alde. Nik astaz. Oso ondo, gukin batea. Txin. Piripiu, katu baina pixka. A ver, txin. Da urkullu gaber deitze igun. Eta guatu gukin. Eta ez baina ikusten urte ono nahi zan. Dizu bepe. Bai, Ondo bizi, ondarrunen Berdin. Oso ondo. Osune, segi ondo. Eta aia kalendari asko saltzen dozu. Año maja, berba. Oso magazio, no. Blanca, urgenkia, maja. Zemos. Aizu, Blanca, nahi aldezu gure gabonetako bat. Gabonetako bat egean, euro bat bakoitza. Normalean ez dut loteriara bateo jokatzen, Loteria ez. Oso gauza interesantek dauda, Kuetara surtiugu bat, potxa beruan. Makulo bat Josemel Barandianak erabilizuna. Oidan, euro bakar baten gati. Euro bakar bat. Ez daukat euro. Ez albakazu bisa olakon bat. Kultura, que pague kultura. Kultura, biza, Aizu, Blanca, beste gauza. Enteratu naiz, instrumentu bat jotzen duzula. Bai, jotzen duzu instrumentu. Biola, oso duzu jotzen zu. Biolina ez? ez nik gitarra pixka. Gitarra Aspaldiko kontuak, Bai, oso gauza. Egunero pixka jotzen zu edo noizian behin? Ez, jotzen nuen... Baina ez dakazu denborik, ezta? Denborarik ez. Oain, semea hasi da, eta Hasi berarekin aldo? zerbait egiten ari Baina da. gitarra elektrikoa edo normal? Beak hori nahi du, Gitarra baina elektrikoa. oraingoz hasi gara No, klasikotik. lasai, ez da. Aizu, Blanca, nahi kusok desente ondo kantatzen, eta nahi harmonikare bai. Orduan, politikatikan atko ditzen mozen... Zinat? Kampo, Kampoa, bai. Eska guantxik asinat eta... Telebizion hasi eta bain, euskera gatu azaz, ez da ikusketan. Baizteket, konjunto bat oitia, konjunto musika, gu iruro. Iruro batea? Iruro? Bizimodu bat eratzeko behintzat ez litzatek izango. Menazatuko! Baina espazia politikatik atgeatzen, deitu baita ere. Oida, lasai deitu guri, lasai. Ez dakigu, beste... Jesus muguruza, oida jati, Deituko diguen. Jesus, que zilko, xeka. Bueno, ondo da, Ondo segi, agur.
Ze mozta zizer? Mai? Animauta? Animauta. Oliotu egiten nola da? Bueno, moindik asko tezkit juden da. Lasai, moin Absentismo. Aste janian, moina. Ondi izaldia zi? Datorren Egitea berri, klaro. Baina ja kakario desente haitzenik, Bakartxo, zu baldak izan nun bizian hilio, urkulio. Hemen Durango, ez da? Durango, baina bere txia zein. Bere txia joan naite, bai. Claro, ez da bukingoa. Hautezkondo egonen bertan egon ginen dezen. Hartu intxorra, hartu lasai. Zein berbenak eta hori ez dela nintzetek. De California, hau krezen nahi. Esan ginen, launtzeko pres gaude. Neokila, Salgo, ingo Ez duzu deitu, Ez digu deitu. Arrituta gaude. Moindi denbora da. Zuk ezai, ez zeu Zango jot. Investidura no, eso atxurak zaitazkazu. Nahi daudela. Baina deitzeko, Zango jot. Bueno, Zaizu bakartxo eta iPad horiek sobratzen bali maia bi iPad famoso eguri, emateu sobratuko Lege egala. aldi honetan ez da ondo. Ez dia eosi hondi gala. Uste non eosita zeudela. Bueno, bakartxo. nahi hau dezu irrenfa bat. Xisto batekin nahi geha, euro bana. Onda dezu euro bat. Hoxe, euro bat. Analia, baitu, suerte ona izan. Segi ondo. Oia, matxika baino dana ez ja. Oin? Ikusten Pello zabala eta euskitzekin odia. Oso tapatuta. Menudo. Agerin, pixka eta agerin. Bale, gustatu zaila berri agirin egotia. Ipurdi jaleak utzizun, ez da behin. Jarriko nere bulegoa. Jarriko. Hoxe jarri zazute, ekutzi duzu urkullu hil baita ere. Zango jot. Deitzen baldin bau bat gorduko jaula. Baina bestela ez da bai. Ez da pentsatu ere. No. Bueno, bakartxo, segi ondo. Venga, egun ondo pasa. Pello, izarkea, Ezin daiteke horrela, alde guztietan. baina ez aldezu bine moztea, Pello. Atia euro bat oentxe bertan. Xistuan parte hartuko zu ez da zozketan. Baitu ze, Batekin niko. Eskateren ez da baitu, diruik. Ez da diruik de donde. Ta orduan esan digue gure produktu saltzeko. Hori baukate, hau ez, hau ez. Kalenda jo ez hautzen zu. Esklusiba, euskitzik Hori irratian eta Pello Zabala. Goiare bai, gran reserva. Goxo asku, surtidokin jateko. Nori, dirua nori. Nei. Eta ne urren azalduko bere. Ez, Diruan usurio ez. Hau gutzako da, porque ez du diru igutzako. Baitu, Juan 23. Hau Benedito, nen. Benedito, bai, Carmen Benedito, den. Beti desin alkartzeko esan, nina? Azulanean, Pello, Gaur erostera. Pello. oso ondo. Carlos ikuste ez zu, azkeneko. Bai, zemuz da bil. Ondo. Gutxi ikusten duan. Minak bere parte. Ama, eskominak, Carlosek nei, ama, txika, egun alaitu jazu. Hemen hain naiz, liburu bat bila, Carlos karteatzun liburua. Zaizu, que ez da deskalifikau. Deskatalogau. Oi, deskalikatalogau, baina. Kontatzen bada, norka bizeteko. ETV1 ikusi, ETV1. Tan sosketa ateko. Zeusi, bakarre hosi aldu. Que xurra, txiko. Ondo bat eskatzen jazuen nik hori eman da. Pelio, zuk diru iraziko. Gutxi. iPad da hartu aldezu. Ez da pentsatu edo. Ez duzu iPad guri eman, iPad da. Inork ez du baina hartu behar hori? Ai, ama, que circo, txika, iPad, ez da esan teatu. Oso ondo. Paga estra asko, ezatu eskinko. Paga eskenio, aldo eskenien paga estraik. Nik nahiko nuke, ez dakit izango da, nik nahiko nuke. Baina baldakazu diruik, bai? Guk gutxi, Ai, ama. gobernuak izango du. Bueno, pelio, majo. Hala beste bat. Ke planta, ertzaina ematezu, Jesus Maria. Planta. Zaindu! Zema behar duzu. Behar dut ingo zaigun da. Zema azkar. Zainen nahi du.